Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkaia irratiaren sintonian eta Eusko ikaskuntzari esker, zelanez bagatoz beste behin gonbidatu berezi eta guzti. Eusko ikaskuntzak eskainitako saioa eguaztenetan izaten dugu hemen, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azken eguaztenetan. Segundu asko, minutu gehiago daukagu aurrez aurre, eta gaur badaukagu azur mamintzekorik. Gaurkoan Gernika aldera joko dugu. Gernika Lumok azken guda karlista eta gerra zibilaren artean bizitako historiaren inguruko euskarazko publikazioa esku artean daukagu. Eta zelanez, Gernikako herriak Eusko ikaskuntzagaz beragaz sinatuta daukan hitzarmena be ezagutuko dugu. Eta gaur, gonbidatu bat gitxi balitz, bi daukaguz geure estudioetan, eskertzen da, estimatzen da, ona aurreratzea. Ekain Ormaetxea, kultura zinegotzia, ondo etorri. Zelan zagoz Ekain? Ondo, aro honagaz, beti ondo. Beti ondo, ez da hori egunero entzuten, estimatzen da hori be. Ander Delgado besteak beste, historialaria ondo etorri zeuri be. Eskerrik asko. Bueno, esaten izan dugu atarian, hauxe dela, aztertuko duguna beste Gernika Lumok azken guda karlista eta gerra zibilaren artean bizitako historiaren inguruko publikazioa euskarazkoa eta hemen bitartean Eusko ikaskuntza be badago. Baina baderitzozue, jatorri da edo eta oinarrera joko dugu eta hitzarmena aztertu hori Ekain zeurekin egingo dugu, beti be ondo baderitzazu, Eusko ikaskuntzak eta Gernika Lumoko udalak sinatuta daukie hitzarmena konta iguzu. Bai, hitzarmena sinatute dugu eta urton barriztute bai. 2007an sinatu gondun lehenekoz. Ez dugu uste, egun udaletxegaz batera, uste garala beste bat Eusko ikaskuntzagaz hitzarmena horrekona. Horregaz batera guk lortzen dugu Eusko ikaskuntzako bazkide izetie, kuota finko bat ordaintzen dugu urtien, eta horren arabera lortzen dugu eurek publiketan daben, edo argitaratzen dabezen, edo zen liburu dobran alebant guretzat, ezta? Horregaz batera, bai lortzen dabe bai onurak euren ikastarotarako. Eusko ikaskuntzak antolatzen dabezan kongresu eta jardunaldietan udalak pertsona bat bidali aldeu eguneko berrogeiko beherapenagaz, eta Gernika Lumon erraldatute dagoen edo zein pertsonak asmoz fundazioak antolatuta zen kurtsuatan eguneko 15eko beherapena jasotzen dago. Baina horrek izetan die batez gauze orokorrak. Bai. Gero horregaz batera urtien baten espada be ekitaldi puntual edo garrantzitsuagoak sendotzen die, eta horren adierazle da Anderreken jeuen lana. Neke gurtzengo protagonismorik endu, eta hemen protagonismo benetan ekona Ander da, berak idatzi bai deu eskuartien dekogun lan hau. Guk, bezabakaino ez dugu mon, eta keja batu noiz ipenean, berandu heltzen dalako, baina, bueno, alan da guzti, ez dugu askorik ez dutu dunik, Ander. Usto, desetxerri barra egiten dau, beraz, konplizidadez esan dakoa da hori, ez da uinen bidez hori ikusi ez da egiten, baina nik uste dut sentidu baiet. Ander Delgado, esaten izan dugu historialaria besteak beste. Ander, nondik etorri zara, itxasoa zeharkatu duzu, ala Bizkaian egon zara baino ezkero? Bueno, zeharkatu nagoen hona torteko, bueno, hori egona azkeneko magostugunetan berton. Bai, Inglaterratik, bueno, Britanian ditzik, zalgaldezen ere egoten naz, eta bai, etxean. Bai, han ibilten zara beharrean, ez da lanean? Bai. Eta zelan doa?
Bueno, lanean barik ikerkuntzan eta... eta ondo, gustura. Beste esperientzia bat, ezta? Bai, inglesa ikasten. Bai. Ikasiko zen du meñan ezkero? Horren beste bez. Baina inglesez ez, hau euskeraz dago, liburu hau, ezta? Bai. Bueno, gato zanz, ikerketa baten emaitza da, Gernika Lumo sarrera historikoa. Zegaitik hau, zein behar izan ikusi duzu ikerketa hau egiteko? Bueno, hau, liburu hau, erlazionatu behar da nire ikerketa esparroarekin, eta nire ikerketaren helburua, tesiare bukatu nuen, da, orain, lehen egiten nuen ikerketa, zan gutxi gora bera, Bizkaia eta, Euskal Herri guztira ere saldu daiteke nolabait, baserri arrantzale giroko eremuetan zelako egoera ematen zen, 19. mendearen azken aldetik, Gerra Zibila bitartean, eta, ideia portu da zen, azaltzea zelako garapena, ematen zen garapenik da ez, eta zelako garapena zen, eta ideia, uste dute konprobatu duan ideia da, zegoela garapena, ez zegoen Bilbo moduko garapena, baina ez zen, ere askotan esan den moduan, baserri eta arrantzale eremuak zirela oso tradizionalak eta atzean geratu zirela garapen handiko garai horretan, ez da geratu zirela, ez da nola esan, anklau en el pasau, esaten ez erdera. Eta hori izan aportuet, aztertzea hori egia zen, eta ez zen egia. Ez zen egia. Zelan joan zan tesi hori lan gogorra izaten da beti? Bai, neko. Ondo. Gustura egiten den lana, eta hori da, gustura egiten denean aldatzik ez. Aldatzak gauten diz, errezago, igoten diz. Ez dakite, kain, ados zagoz honegaz handerrek esan dauenagaz badauka lekurik ikerketa honek, ez da batez be, eta Gernika Lumora begiratuta, antxe zentratuta, Gernikak badauka nondik ibili, eta sarritan, gerra sasoiagaz eta lotzen dugu Gernikako arbolea, Picassoren kuadroa behor dago, hor badago nondik ibili, ez da Gernikak badauka aparteko arima bat. Bai, nik uste garrantzitsu dela, garai ez ezagunek dielako. Oin arte, zeuk esan duzu moduen, ezagunera, bombardaketa egune gaitik, eta hainbat pasezien pasarte gaitik, ez da, baina garai hau, batez be aztertzen edo aztergai dauen garai hau, azken gerrate karlistadatik bombardaketa egune arte bertar arte, aldaketa asko jasabatzen. Eta horren barri ez dugu euki. Horren adierazgarri da, ni neuk, Eusebio Barrizek ezagutu dut zela, eta uste dut, ez da gizan ezan, importante handikoak edo importante zela, ez bakarrik Gernikarrontzat, eta Gernikelako herri bate bezalako garrantzia eukiban, ez da? Gonzala personalidaderik, beste mundu mailan edo estatu mailan, Euskal Herri mailan, garrantzirik eukibanik, eta horren barri bemotezku. Niri, adibidez, ameneuketa puntetako Primo de Riberan bizita garai horretan Gernikara. Eta gobernuko presidente gara Gernikarra bat zeuden, eta ideia zen, proiektu honena, Gernikari buruz gehien ezagutzen dena da, Gernikako arbola orduen simbologia, eta bombardaketa, eta ideia zen apurtzuet, foruaren zabaketatik bombardeo bitartean zer gertatzen zen Gernikan, ez da? Ez ezaguna zen, badaude Gernikan historialari taldeak eta egiten dutena lana, nahi genduna zen olako ikuspegi orokor bat eman, eta ezagutzera ematea, garai hori, izan ere garai hori urte horiek, 50 urte inguru horiek, edo aportu gehiago, dira gaur eguneko Gernikaren oinarriak sortzen diren epea, ez da, beraz oso epe garrantzitsua, aldaketa askoko epea, eta uste dute garai bat ikertu beharrekoa, eta ezagutzera ematea, ez da, beharrezkoa zela. Data hau da, 1937an hasita bombardaketara arte, beraz guda karlistatik bombardaketara arte esan dugunez, eta hemen Gernika Lumoko gizartea, ekonomia eta politika aztertzen dira, eta ondorioetako bat aurreratzen izan duzun moduan, nekazal eskualdean kokatutako, zeozelantzateko uribildu foralak modernotasun ezaugarri batzuk zituela, batez be alderdi politikoan, eta orain artekoan, biok ados gainera esaterakoan, nabarmendu ez direnak. Nik ez dakite lanaren ardatza holan laburbilduko geunken, edo ez dakite zuk zeuke anderolan atarian behintzat gero sakonduko dugu, zeuzer gehiago esango zeunken?
Bai, aldaketa garai bada, sarritan ez da Bilbotik kanpo zen uste aldaketarik emoten zen, horren besteko aldaketa garrantzitsurik, Gernika ikusirik, eta Gernika hartu daiteke adibide bezala, beste herri batzuetan emon daitekena, Euskal Herrian, Gernikari buruz egiten badugu, adibidez Durango, edo, Aibarraia beste kasua da, edo, eta Gipuzkoan, badaude holako herri txikiak, gaur eguneko mailan, herri txikiak direna, bazutela beste garrantzi bat, beste modernitate bat, esateko moduan, eta ez zirela geratu antxinan geratuta, eta zegoela eraldaketa, eta hori da apurtzetik ideia, eta hori nabaritzen da ekonomian, eta ekonomia aldatzen bada gizarteen eraketa ere aldatzen da, eta baita ere politikan. Eta eguneroko bizitzen jendearen, eguneroko bizitzen ere aldaketa ugari eman ziren, zineak, pelota partiduak negozio bezala, horre guztiak garai honetan sortzen dira. Beraz, badaude aldaketa, esparru askotako aldaketa. Esparru guzti horrek gizartea, ekonomia, politika aztertzen dozuz, eta zelan abiatu dozu ikerketa, hau da, atal guzti horrek aztertzeko, horren inguruko datu guztiak batzeko, zelan konpondu zaran? Esan duzu bezala, jarraitu den eskema hori da, ez zegoen inolako lanik, nire tesia eta nire ikerketaren muina da politika, ez zegoen inolako ikerketarik nekazarien ekonomiaren bilakaerari buruz, industriari buruz, zerbait gehiago zegoen, bai ez gehiagi, eta gehatesian hitz egiten badugu arrantza munduan, ez zegoen olako ikerketa gizarte eta ekonomiari buruz ikerketarik, orduan behartutako nintzen ikerketa horiek egiteko, azken finean, jakin nahi banuen jendea politikan nola zebilen, beharrezkoa zen jakitek ze eratako gizartea zen, politikan partan zuen, eta horrek behartu ninduen egiten gizartea, ekonomia eta gero politika aztertzen, eta hori da ez jarraitu duan eskema. Eta zein iturritatik edan behar izan dozu ikerketea osotzeko? Gernikaren kasuan, Gernika Luburen kasuan, arazo badago, bombardaketa horretan ere herriko artxiboa ere asuntzitu gintzan. Orduan egin behar izan dudana nolabait, beste iturri batzuetatik aurkitu informazioa, beste Bilbo mailako artxiboak, Madrilen ere badaude batzuk, ministerioetako artxiboak, informazio gehiena egunkaritatik atara ditut, notizi gehienak atara ditut bertotik, eta da iturri oso aberatsa, herrietatik bialtzen ziren kartak, gutunak, eta holako informazio handia, gero beste informazio bat, artxibotan, estadistikak eta daudenak, baina batez ere politikaren mundu eta gizartaren mundu hori buruz hitz egiteko hori da, prentza izan da iturririk, eta lan nahiko nekeza da, begiratu behar dira, egunkari guztiak, egun guztiak, Gernikako notiziak aurkitzen, eta da lan nahiko astuna, hori bai da lan aldatza. Bai, ez da, zenbe denpora erondotzu honek? Logazake hau da, liburua publikatzen dena da, beste liburu baten sintesi bat euskeratu dudana. Txatal bat, ez da? Ez, da sintesi, ez da atal bat, eta lan, hori belana da, ez da? Bai. Zabalean aztertu duzuna, gero laburrean azaldu, ez da oso horreza. Eta gero, hori 2006an, ez da izurtetan urten zen liburua, legan nire teserekin erlazionatu ez, en fin, da... Bide luze bat. Bai, urte askoko lana, bai. Bai, ekain, dino hau beste liburuki bat dala, honek esan gura dau, aurretik be badaukazu ezela lanak eginda, ez da lehenengoa, aurretik be badaukazue honen inguruko beharrik eginda, eta liburu gehiago argitaratuta, ez da? Da, Ander beran beste liburu, da Gernika Lumo entre dos guerras, gaztelerazko beran tesisek ondorengo azterketa bat. Azterketa berak aipatu duen moduen da, azterketa zabal bat, datu askotakoa, eta esparru asko landu da bezena. Eta guk eskatu gentzan lana, mugatu dugu sintesi horretara jenteari ulerterrezago egiteko. Jenteak ulertu dizen ez dakit, parametro errez batzutan zer aldaketan ziren. Berak aurkezten oskun lehenengo lan horretan gaztelerazkoan, datu guztiak azaltze ziren. Eta nik neuk irakurritzen azit, amaitu ez duten arren, horrek badaiko nire kontra bezeu zer, erreza udan liburu bat eitxia izen da, honetan.
lortu nahi izen dugu beste irakurle mota bateri heldu galizetie. Ezken finen, berez garrantzitsu joten dugu geure herriko jentiek ezagutu ditzen garai hau, Gernikeko ari. Orden, bertako gaztiek ezagutzen ez daben garai hau, era errezago baten azaltzeko. Eta errezago hori azaltzeko guk Gerniken ulertzen dugu euskeraz alabe bai. Eta Gernikar batek kontauta. Horrepe bere erraztasune, turbiltasune emotetzen dago. Eta hori probestu dugu aurrien deko gulan hau aterateko. Bai, proiektu ondira olako nahiko urte izan dira eta proiektu honetan, eta esan du olako fase bi. Lehenko fase zan, garai hori ezagutzera maina bagendun, agertu berzian datuak eta ze gertatzen zan, eta olako azalpen zabal bat eman. Osotasun baten, ezta? Eta hori ja egonik, beste helburua zan egitea olako liburu bat meiagoa dena, eta, igual olako liburu lodi bat irakurtzeko, ez da buena presbentza. Irakurriko dut, jartzea olako liburu sintesi bat, tamen esaten direna, sintetizatu, horren ez da horren naberatza datuetan, olako sintesi bat, saiatu errezago idazten eta irakurtzeko, errezago, pentsatu horretan saiatu nahi, ez da lortu dudan, eta gero euskeraz ere egitea, eta, beste irakurle mota bateri, nola bai zuzendutako produktu edo liburu bat, ezta? Edo norentzako modukoa dela. Bai, beste ere bai, Bai, hori da. Hombre, amesa izen zan, batez ben erabiei zuzendutakoa. Baina, nik uste dut, ulerte erreza da nahien, edozein pertsonak erreztasun horregaz irakurtzeko aukeri dauela. Eta gero, bigarren liburua irakurtzen bada, eta nahi badu sakondu edo gaiak handitu, badu beste liburua, gaiak sakontzeko, edo datu gehiago ezagutzeko, edo Zuk hemen, Ander, suposatzen dut, utxune bat ikusi dozula, gai hau ikertzen hasi zinenean, hasiera aretan utxune bat ikusiko zenduan, ez? Bai, zegoen, hori da tesiaren helburua, eta bete ere liburuaren helburua, ez zegoen neolako lanik eginda, ez da Bizkaia osorako, ez da Gernikarako, eta hori txune hori betetzea zen helburu bat, ez da? Bete da? Hombre, uste dut baietz, bai. Azitiatu zenak esango dute, ondo bete den, ala ez. Saiatu nahi bintzat. Irakaskuntzan be ibilitakoa zara, ez dakit gaur egun jarraitzen duzun, baina, kontuak kontu, esate baterako irakaskuntzarako be baliogarria litzateke. Bai, irakaskuntzan ibilintzen dela urte asko, orain ari naiz hori ikerkuntzan, murgilduta, eta uste dut baietz, uste dut, bereziki bigarren atal hau, instituto mailarako, uste dut, irakasleek esan beharko dute egokia den, ala ez, uste dut baietz, materiala lan egiteko modukoa, eta, ideia zen instituto mailako ikaslentzat, izatea material bat, bere esku, bere zientifikotasuna galdu gabe, erreza ulertzeko, edo, bere esku jartzeko olako zait. Eta lan guzti honetan zer azpimarratuko zenke? Hau da, lana amaituta, lan guzti honek behin honezkero plazaratuta edo argitaratuta egonda. Zuk ze azpimarratuko zenke? Liburu honena? Nahi duena badula Gernikari buruz historia jakitzeko modua, eta claro, ja bukatu da alez, ja beste rollo baten hauelez, ja... Beste gauza baten zabitze da. Utxune hau, uste dut bete duelez, ja beste utxun bat bilatu behar da, jarraitzeko ikertzen. Baina asko eta asko ikertu da Gernika, nazio artetik bebai ikertu da, eta orain hau dakarzu, utxune hori egonda, hori kontatu barik egonda, eta hori azpimarratzea garrantzitsua da, ez? Baina, Gernikari buruz asko hitz egin da, beti epe edo gai zehaz batzu buruz, bereziki bombardaketa, eta Gerra Zibila apurtu bet, Errepublika garaia buruz ez zegoen horren beste datu, errestaurazio garaia, Primo Diktaduraren Riberaren garai horreta, zegoen apenas lanik. Ez bakarrik Gernikan, Euskal Herri osoan ere, apurka-apurke oitxun horiek betetzen ari dira, baina ez da oso badaude, herri mailako olako ikerketa, ez da oso arrunta aurkitzea liburuak, eta ikerketa badaude ere, sarritan ez dute izaten olako divulgazio zabal bat, eta herri mailan jartzeko, igual izaten dute bere
aldizkari zientifikoetan edo beste bateko publikazioetan, eta bueno, hau da, paso hori ematea, ezta? Hutsunea bete eta, bueno, divulgatzea, ezta? Eta jendea nahi badu, eskuragarri izatea irakurtzeko testu hau, ezta? Hori da guztu dute ideia. Hori ekaineri itaunduko deutzagu, non aurkituko dugu liburua? Oraindik ez dugu zehaztu guztiz, baina turismo bulegoan, Gernika Lumoko turismo bulegoan egongo dela, ziur. Enjogun tiradia ez da oso zabala, baina, erapena bintzet, gure inguruko herri guztietara bintzet bialduko gu, zer esan ipez, herriko ikastetxietara, horretan zentralizeko dugu lana, eta gero, turismo bulegoan ziur egongo dela, eta beste inon alba da, batez bai Gernike mailan. Gero Eusko Ikaskuntza beran aldetik ingo du zabalkundie, bere bazkide guztien artien. Orduan, Eusko Ikaskuntzaren bazkide diren herri guztietan alde hau egongo da. Eta Euskal Herriko liburutegi saretik hartu nahi deuenantzat eskuragarri izango da. Orduan, berez Gernike Lumoko gai bat dan arren, berak handarrak esan dago moduen, beste hainbat herri txiki edo ertainetara paralelismo batean konparateko edo lan aiteko balizio duen lan bat izan aldala uste dugu. Bai. Hori eta gehiago da liburua, baina liburua bera irakurri barik ezin gehiago esan. Gonbidapena egingo dugu hemendik, geure entzulentzako gonbidapena da liburua irakurtzekoa. Gernikarra izan, zeinez, ezta? Hori. Bai. Oso ondo, ez dakit, gauza asko itziko genduzan segurutik Ander tintontzian, apartekorik azpimarratu gura duzu? Uste dute, ideia nagusinak edo esan beharrekoak, eta gero, inorri gauza zehatzagoa nahi baditu irakurtzen bat duenean, hori beste, uste dut, nantzo, ondo. Urrengo zer retorriko da ekain, zelan dau Gernika Lumo? Gernika Lumo, ondo da? lehenko leku bardinean. Hori bai, ezta? Bilboti distantzio bardinera, Bizkai herri zen, zer dago zupa. Ondo doa kulturarloa? Hobetzen doa azken urtietan. Hobetzen, baina hobetu biharreko gauzasko gaz. Hori da, udagarria. Noberak, ez dugu izango, ez da, noberan ezerako zer barriztu edo zer hobetu. Udabarrian gauza asko loratzen da, eta segurutik Gernika Lumon, bai, Ander, zu basoaz itxasoa zeharkatu eta Ingalaterra aldera? Bai. Joan behar. Bai, ez da, baina itzuliko zara. Karo. Hori komeni da, eta beste ikerketa batzukaz jarraituko duzu. Bai. Alba da baintzut, bai. Alan bedi. Ia ba. Alan bedi. Oso ondo, ekain Horma Etxea eskerrik asko, Bizkai irratiaren sintoniara etortzea gaitik, urreratzea gaitik, eta likondoen izan. Zeuri, konbidatzearen. Ander Delgado, historialaria, bazkidea besteak beste, mila esker, ikerketa hau egitea gaitik, eta honen barri emotea gaitik. Zuei. Ez ondakoa bidaia hon. Eskerrik asko. Esan dakoa entzuleok hauxe izan da gaurko, Eusko Ikaskuntzak eskaini, Euskuna tintontzian itxi ditugun gauzak guztiak jakin gura izan ezkero, jo izue Gernika Lumoko udalera, han segurutik ateak zabalik izango dituzue, eta hortzantzean Eusko Ikaskuntzan informazio guztia, eta liburua irakurteko gonbidapena zelanaz. Eta bide batez, mila esker beste behin geugaz bat egitearrik.